Txija Sinfonia, izenburutza duen pelikula honek, planteatzen da hurbilketa bat Poloniako Wrocław birira, alde batetik hiria irudikatzeko asmoarekin, eta bestalde hiri horretan bizi diren pertsona gorrak eta euren eguneroko dinamikak edo ezagutzeko asmoz egindako pelikula bat da, azken finean. Areka filma laburra da, non animazioaren bitartez irudikatzen dugun Andoni Egainak egindako bertso batzuk, eta memoria historikoaren ingurukoa da bertso hori, eta kontatzen du emakumezko baten istorioa modu kronologikoan, Arek aitaz galduzun gerra zibilean, eta ez du izan aukerarik aitaren gorpua topatzeko. Eta bila hasten da, eta hori da kontatzen duen Arekak. Plaganek dakarrena da izurria zinebira. Eta dakarrena da izurria, baina honezkero aspaldianik bizi dugun izurri bikoitz bat esango nuke, ez? Batetik teknologiak ahalbideratzen duen gauza bat, badena munduko edozein tokitara edozein momentutan joteko aukera, ez? Eta hori azken urtetan gehiago zabaldu denez, gero eta gehiagotan jun daiteke edonora denbora epe labur batean. Eta horrek sortzen duena da, hainbat tokitan masifikazio moduko bat, edo esaten dugu, turismo masifikazio moduko bat. Eta gero bestetik nik uste duela bigarren irakurketa bat, eta bigarren irakurketa hau da pixka bat tokietara juten geranean zertara juten geran, ez? Ote goazen tokietara bertako bizitza eta esperientzia bizitzera, turistak bezala badima da, ere, edo bagoazenara irudiak kolekzionatzera, bildumak egitea, irudi bildumak egitea eta gure burua bilduma horietan azaltzea. Zakariaza fikziozko laburmetrai bat da, eta barruna esan dudan moduan da sortzeko behar bat. Izan da nire sortzeko behar bat, zerbait idazteko eta zuzentzeko beharra neukan, sentitzen eban, eta orduan jasotako informazio guztiaekin laburmetrai oso bat egin nahi nuen, ez? Orduan niretzako erreferentziak izan dira oso garrantzitsuak, eta Bilbao hiria ere bai da oso garrantzitsua da, ez? Bilbotarra naiz eta hori nire identitatearen zati oso garrantzitsua da, ez? Orduan, alde batetik, kasualidadearen gaia jorratu nahi nuen, eta referentzia hori zuzengi Buñueletik etorri zait, eta bere liburutik, Mi último suspiro. Eta gero, egin nahi nuen historia bat, baina ez historia bida iniziatiko bat, ez? Helburu batzuekin eta kronologikoki, orduan, nuen 3 pertsonai eta historia paraleloak. Hori izan da betianik ezakit amets bat edo nahi bat.